Ongi etorri guztioi Euskal Herriko hiriburu zaharreko jai handien hasierara. Iritsi da egun handia, San Fermine lehenengo eguna dugu gaurkoa, uztaiak 6 dugu gaur, igandea eta eguerdiko 12etan behin udaletxeko balkoitik txupinazoa botata, hasiko dira Euskal Herrian zein mundu osoan zehar oso ezagunak diren festak eta uztailaren 14an amaituko dira jai hauek, gaixoanik kantarekin. Eta bada, bueno, arreta eta ikusmira handia dute jaiak dira hauek, pantaila erraldoiaren bidez emango da txupinazoa Gazteluko plazan, Sarasate pasealekuan, Antoniutxi parkean, Foruen plazan, Yamaguchi plazan eta Federico Soto plazan, eta bitartean guk Amaika telebistan ere zuzeneko bidez emango diogu jarraipena jai honen hasierari. Iruñako udaletxera begira gaude guztiok, ordu erdi baino gutxiago falta da ekitaldi garrantzitsurako, jala Nafarroa Palestinarekin plataformak emango dio hasiera jai honi, hiru kidek emango diote hasiera jai herrikoi honi, eta ekitaldi oso jendetsua izan ohi da esan bezala, eta nola ez, jaien hasierari jarraipena emango diogu gurean Amaika telebistan. Kolaboratzaileren bat eta baita berri emaieren bat ere badugu gurekin Amaikan, eta esaterako gurekin dugu Ibon Meñika, Gernika Palestina plataformako kidea, mila esker Ibon gurekin izatearren. Eskerrik asko, zuen gonbidapainetik. Bueno, zer, konta iguzu, gogotxu zaude jaien hasierarako? Bai, gainera justo ez, jaun gara hitz egiten, ja behin imaginak eta audio eta guztia sartzen datzunean, konturatzen zara ja ze egoerak emoten diren, ez? Eta egia da, nahi gabe baitere sartzen zarela jaian. Eta hori da azkenean baitere San Ferminek daukaten xarma, ez? Eta daukaten gaitasuna. Hori da, goizetik ere ibiltzen gara irratia entzuten, lehen kamaratzean hitz egiten gebiltzala, nola alkateak berak ere jada eman dituen lehen hitzak, ez? Respetuarekiko deia egin du Asiron alkateak, zen eta behar-beharrezko baita guztiok ondo pasa ezagun, ezta? Eta guztiontzako jai askeak izatea eta horrelako erik onartzen ez duenentzat, ez direlako bereintzako jaiak, ez? Eta hori baitere garrantzitsua da. Hori da. Izan zara zonaz baita aurretik Iruñan? Bai, aspaldi uste dut ez nazela egon ja, azkeneko urteetan, lehen gehiagoko salean nintzen, baina Iruñak bereziki daukan xarma eta gero baitere San Fermina daukatenak, azketan bihurtzen da guztiontzako aterpe, ez? Eta hori baitere uste dut nahiko jendeak egiten dituela jaiak, eta jende horretan baitere norbera baitere parte izateko aukera daukola oso modu errezean, ez? Eta Iruñak daukon gaitasun hori, uste dut universalizatzen dela eta haren parteide izatea oso erraza da eta oso hunkigarria. Horrela izan beharko litzateke jaiak izan Iruñean eta baita Euskal Herri osoan zehar ere, izan ere duela gutxi ere beste herri batzuetako jaietan izan dira albiste errespetu ezak eta baita arrazakeria izan da nagusi, eraso matxistak ere izaten dira, eta esan dakoa, guztiok ondo pasa dezagun, errespetua garrantzitsua dela. Eta jai handi hauei dagokionez, konta iguzu, zer dira zuretzat San Ferminak, Ibon? Bueno, urteetan oso lotua aukin izan dut batez ere San Ferminak egoera konkretu batzuekin, ez? Niretzako sortziak beti hartu izan du garrantzi berezi bat, ustelaren sortziak, bi arrazoen gaitik. Batetik, Euskal Preso Ieslen etxeratzeren egun bat baitere referentziazko egun bat dalako, lehen aipatu dizut. Ni egondakoan hau berton egiten diren Baskaritan, kartzelan egondakoan hau eta emon izan didate baitere sapigorria, ez? Noraitere oroigarri gisa ere, eta egun hori baitere badalako, memoriaren ikuspegitik, Germán Rodríguezen egunaren referentziazko eguna, ez? Orduen, niretzako guztaren sortzia heltzen danean, nahiko esangura berezi hartzen duen eguna da, gogorapen askorako tarte eskaintzen duelako, ez? Eta aldi berdian baitere jairako baitere testuingurako bat ere izan da. Hala da, memoriarako ere egunak ere badira, izan ere urtero egiten dira jaien aurretik ere omenaldiak, baita Nagore Lafaxeri, eta behar-beharrezkoa delako gure gertaerak, izandako gertaerak
herrian jakitea, ezta? Bai, azkenean herriko jaiek edo hiri bateko jaiak bihurtzen direlako gure jendarteren oiteko ispilu, ez? Izan garen eta izango garenaren adierazpen herritar eta zabal bat da, ez? Eta horren baitan baitere, noski, aldarrikapenak, memoriak, salaketek eta barrak baitere, lekua behar dute. Jai testuinguru batean baitere lotua, baina beharrezkoa daukate baitere, ez, jakiteko, herri honetan gertatu izan direzen hainbat elementu eta zoritzarrez, eraldaketa bat egiten ez badan, arriskoa daukagula berriro errepikatzeko, horreri begirako noiteko aldarrikapen bat bihurtzea. Eta aldi berdinean, niretzako eta oso esanguratsua da, Nagoren aipatu dozu, 20 urte, uste bete direla eta bada, nik gogoratzen dut egoera hori bizi zanean, 20 urteko bilakaeran zen garrantzitsua dan, oroimen hori baitere mantentzea, eta gaur eguneko testuinguruan zuk aipatu duzuen logikan, presente egoteko etengabe, eta hori jaien testuinguruagaz lotzean ikustut ezinbesteko elementu bat dela. Gaina, kontuan hartuta zer nolako edapena izaten duen jai honek, ez da zenbat jende izaten den benetan Iruñako jaietan, izugarria da zeren eta 200.000 biztanle inguru ditu Iruñak, agian pixka bat gehiago, eta jai hauetan kriston jendetza izaten da bertan, aipatu duzu bertan izan da zaudela. Nola bizi izan duzu bertako giroa? Baitu, orain dela ustot, pasan urtean, ez San Ferminetan, baina Iruñain egonda eta nire ume txikiekin joan ginen, eta aipatu nien udaletxeko plaza horretan egiten dela txupinazua, ikusten dutena eta ze plaza neurrikoa dan, eta ze esaguratsua da, hainbeste jende hemen sartzen dela hain leku txiki batean, azkenean hiri bateko udal plaza bat da, baina ez da oso handia, ez? Eta horren maila batean baitere jartzen du, zelako, ez, dimentsio har dezaken hain guretzako eskala handik batekoa dana, baina aldi berdinean, ez dela handia munduan barrena, ez? Eukin izan dituen esangura horiek, universalizatu dira, bakoitzak berea egiten ditu, baina uste dut garrantzitsua dela baitere, ez, eukitea presente beti, Iruñarrek bereziki egiten dutela jaia, eta horiekin baiteren horreteko, lotura eta respetuan baitere egindako beste guztio partartu beharko genukela. Halaxe da, bai, izan ere, herri jaiak dira, herriko jendeak antolatzen ditu, ez bakarrik udaletxeak, baita herriko jendearen mobilizatzen da eta antolatzen ditu bestelako egitarauak, eta esandakoa respetua garrantzitsua dela, eta kontuan hartzea, hori, jai batzuk, ez direla edonola sortzen, jendea dagoela hori implikatuta, eta hori dela eta garrantzitsua dela, errespetuz jokatzea, ondo pasatzea, eta ikusi dugu irudietan zelako jendetza dagoen, aipatu ditugu baita ere aldarriak, irudietan ere kriston mugimendua ikusten da, hor badira batzuk, kuadrilla bat ere bada saltoka, askotan ere aldarrikapena aipatuta ikurrina ere, ikurrin handi bat ere zabaldu hoi izan da udaletxe txiki hortako plazan. Eta, zuzeneko eragingo dugu pixka bat salto giroa ikusteko, ez da?
Gutxi falta da txupinazorako, oso gutxi, 15 minutu baino gutxiago. Gogotsu zaude txupinazorako? Bai, gainera ez, txupinazoa bada berez oso unkigarri bat, eta aldi berdien ikustot aurten bereziki gehigarri bat daukola, ez? Jala Nafarroa Palestinarekin bota izanak, eta horren atzean daukon karga guztia. Nik uste horri dela baitere jendeak erantzuten jakin izan duela, interpretatzen jakin izan duen, ez? 10.500 boskako pureokin izan du, jende askok bat egin duela aldarrikapenekin eta zentzu bat emon diola, ez? Bai, esan dute, jakinarazi dute, izan ere, inoizko jendetzari, inoizko boto gehien jaso dituela Jala Nafarroak, ez dela gauza gutxi, ez? Bai, eta, bueno, hor badaude nik uste dut bi aspektu, ez? Batetik, egiteko moduak, ez? Nik uste dut Iruñan baitere beste arnasketa bat dagoela, azkeneko urteetan, eta norke botatzen duen, nork erabakitzen duen, ez? Nor uste dugun dala egokiena aurton hori botatzeko edo txupinazoa botatzeko, eta gero bigarreni batez testuinguru honetan, ez? Testuingurua nahiko konplexua da, oso gogorra da, eta gu nahiz eta egon jaien testuinguruan murgilduak, ez? Uste dut garrantzitsua da baitere jakitea, nahiz eta jaien testuinguruan egon, eta eskubidea daukagula zelan bai gure burua baitere astraitzeko eta ondo pasatzeko eta baina mundua hankaz gora dago. Eta hankaz goratze horretan Palestinak hartzen nahi duen pisua eta hiri solidario baten irudikapena egitea, eta hiri solidario hori munduari, mezu hori zabaltzea, duen balioa itzela da. Eta uste dut hori goraipatzeko dela, oso pozik gauz, Dizni, Gernika Palestinako kidea, oso pozik gaude Jala Nafarroakoek botatzea gaitik, lankidetzan ibil gara azkeneko 20-21 hilabetetan, eta hortik bideratuko da mezua munduari zabaltzea Euskal Herriko hiriburutik, uste dut hori oso berezi izango dela eta postekoa da. Orduan, Gernika Palestinatik uste duzue, erabat merezitako aukeraketa izan dela? Noski baietz. Gu beti aipatun dugu eta gu elkarlana daukagu Jala Nafarroarekin eta aipatzen dugu beti. Hemen garrantzitsuna Palestina da. Eta Palestinaren alde egin daiteken guztiak zentzu bat eukin dezake, askotan lortzen ditugu elkarlanak, askotan modu isolatuan edo modu ezberdinetan lantzen da, baina garrantzitsua da Palestinaren errealitatea azalaraztea, eta azalarazte horrekin batera gure herritik, Euskal Herritik zer egin dezakegun hori kanalizatzea. Eta Jala Nafarroak azkeneko hilabetean duen lan eskergaren ondorioz lortu izan du, orain dela gutxi baitere, 60 bat udaletan baitere mozioak sartu dituzte, badau lan iraunkor bat, eta lan iraunkor horren bitartez eszenifikazio bat egitea gaurko egunean hain testuinguru berezi batean, uste dela gauza askoren adierazlea, eta gu zoriontsu gauz horrela. Bai, esandakoarekin lotuta gainera bada jendea, ez? Esaten duena, agian jaiak ez direla aldarrikapenerako gunea, agian gainera Euskal Herritik kanporako gertaerak ez direla hain garrantzitsuak, edo behintzat ez dutela hainbesterako toki izan behar, zer esango zeniek jende horri? Bueno, azkeneko 20 hilabetetan horrelako iritzi desente jaso ditugu, bai? Eta, ulergarriak egiten zaizkite maila baten, neurri baten, baina aldi berdian ikuste dut badagala, ez dakit, jaiek, helen esan dakoa ez, herri espresio bat direnean, herri espresioan aldarrikapena eta salaketa eta elkartasuna egotea, ez dakit, niretzako intrinsekoa da, berez dagoen zerbait da. Errespetuz bizi dezakegu, nahi ez duenak horrela ez bizitzea, bestelako jarrera bat edukitzea, baina aldi berdian baitere uste dut baitere guztiz beharrezkoa dela ariketa hori egite etengabe, ez? Gu testuinguru privilegiatu edo hobeago baten bizitzeak ez gaitu egiten mundutik isolotako zerbait, ez? Eta beraz, aldarrikapen hori, elkartasun hori egotea garrantzitsua da. Gu adibidez, horregatik egin izan dugu, eta elkartasun zapiaren elementu, ez? Gasteizko blusekin egin izan dugu azkeneko asteetan, iragarpena, aurreko urtean kriston arrakasta eduki zuen, eta gero ikusten dugu urtean zehar jendeak erabiltzen duen zerbait dela, hau da, borroka tresna bat, aldarrikapen tresna bat, bitarteko bat eskaini dotzezu, ez bakarrik jaietan txertatzeko, baizik eta gero zure egiteko, ez? Eta uste dut hori herri bizi baten adibide oso osasuntsua dela. Eta horrekin bat egiten ez duenak bizi desala bestera baten jaiak, baina aldi berdinean uste dut baitere hori lekukoa dela. Eta gero bigarrenik, nik uste dut baitere bada beste irakurketa bat, ez? Eta da,
herri zapalduok gure artean baitere samurtasun bat adieraztea uste dut baitere zure herria zelakoa den adierazteko bide bat da, zure herria egiteko modu bat da. Ni Gernikatik nator, lehen kaipatu batzut, ez? Eta Gernikako erreferentzia baliatzea Palestinak duen noiteko egoeraren gure begirada propio bat adierazteko bide bat, gure herria hobeago bat edo gure herria nolakoa den adierazteko bide bat ere bada. Internazionalismoen ikuspegitik uste hori ezinbestekoa dela. Eta iruditzen zaite hau ez dela bakarrik norabide bateko ekinbide bat, bi norabideetakoa da. Eta zorionez, Euskal Herrian bizi diren eta kanpotik baita etorri izan diren hainbat palestinarrekin elkarlanen egin izan ditugunean ekimenak eta Gernika Palestinaren hogeita adibidez sorrera aipatu izan diegunean, nik askotan esaten diet, egin izan dute oroimen ibilbideak Gernikatik azaltzen baita ere, Gernikako memoria eta bombardaketen testuinguru eta guzti hori, eta askotan, nire ingeles traketxagaz, nik igual euskara zein dut eta norbaitek itzuli izan dozte. Baina ez dugu behar hizkuntzarik, lenguai komun universal bat daukagu, eta da, injustizien aurrean elkartzen gaituen zerbait da. Eta hori lotzen danean, nik uste dut horrek benetan emoten diola zentzua zu zergaitik orduen borrokatzen izaren zureagaitik eta bereagaitik. Niretzako holan ulertu beharko genuke gure herriaren borroka ere, eta orduen uste dut gure herria egiteko beste modu bat ere badala hau, behienekin batera. Albokoek sufritzen dutenarekiko empatia hori izateak ere egiten gaituela herri, ezta? Herria zer dan baldin eta ondokoaren realidadea, aldarrikapenak, sufrimendua kontutan hartzen ez badozu. Komunitate bat, jendarte batzen erikiko dozu albokoaren realidadea ezagutzen ez badozu. Baina nekez egin dezakezu horrelako herri bat. Gure herria herri solidario bat da, gaur irudikatuko dugu hori, eta herri solidario garen heinean, herri egiten gaituen adierazpenak baitere gure herria eraikitzeko bitarteko bihurtzen dira. Alaxe da bai, laster jarraituko dugu jala Nafarroaren inguruan berbetan. Zoneko lora egingo dugu salto izan ere gutxi oso gutxi falta baita Txupinazorako, eta momentu handia iritsiko da laster izango gara gu ere bueltan.
Iruindarrak! ¡Pamplonesas! ¡Pamploneses! Iruindarrak! ¡San Fermín! ¡Pamplonesas! Gora San Fermín! ¡Pamploneses! ¡Viva San Fermín! ¡Genocide! ¡Free! Gora San Fermín! ¡Stop! ¡Genocide! ¡Free! ¡Palestine! ¡Viva Palestina libre! ¡Viva Palestina libre! Bueno, iritsi da momentua, guk ere zapia jantzeko dugu, ez da, Ibo? Bai ba, bai ba. Ea ba. Gora San Fermín. Gora San Fermín eta Free Palestine. Free Palestine. Eta, bueno, gu ere berriro ere zuzeneko goaz, jaietara.
zapia jantzita daude herritar guztiak, festa giroa murgildu dira bete-betean, begira ezkerraldean Palestinako bandera dugu, eta, bueno, lehen, ez da Palestinakoa? Ez, Extremadurakoa duzu da. Bai, jo, kasualidadea. Nik pentsatu berdina. Kasualidadea, begira, kamarari begira. Bueno, hemen badia bestelako suziriak ere bai, eta kamaratzean gemintzaritza egiten, nola zapia ere sortu duten Jala Nafarroak eta nor gehiago esan duzu Ibon? Kamiseta, Tasio marrazkilariak egin dio Jala Nafarroari, eta horien zabalpen egiten hori da, horretik da garni behitera. Begira. Hortengoan gainera, Palestinak, Iruñeko Peine Federazioak eta Salam Gaza Nafarroak elkarteak ere beste zapi bat ere egin dute, hori Palestinari elkartasuna adierazteko. Bai, Ola Arafat palestinar iruñarra egin du azkeneko hilabetetan horrelako elkarte bat, eta Peinekin elkarlanean baitere, aurretiaz baitere egon dire ekimen ezberdinak egiten, eta elkartasun zapi bat baitere saldu dute, eta orduen, bai, nik uste dute edatuko dala, elkartasuna modu askotan, ez? Bai, horrela izango da. Agian gure berri emaieren batek edo ikusiko du zapi hori kaleetan, izan ere, bi kazetari ditugu kaleetan, nahiz eta seguruenik oso zaila izango dugun konexioa egitea, badaki horrelako jaietan, ia ezinezkoa izaten dela zuzeneko konexioa lortzea, baina, laster, bestela, gure atari digitalean izango dugu eta baita sare sozialetan ere haien berri. Eta, aurrera egingo dugu, irudietara itzuliko gara pixka bat gehiago, izan ere jai giroan, bete-betean murgildu baitira herritar guztiak. Lehen, aipatu dugu, txupinazoa nork egin behar duen erabakitzea, bi herri kontsultetako bat dela, hau da, txupinazoa bat da, eta bestea kartela izaten da, Iruindarren etxea deitutako kartela da, aurtengo irabazlea, Iruñako Sandra Nadal Vital artistak egindakoa, ikusi duzu, Ibon, kartela? Bai, iragarri zutenean ikusi nuen, bai. Eta, gustoko izan duzu aurtengoa? Nahiko adirazlea, ez? Berez atzean dauko, seguramente iruindarrek askok bizi dutena. Bai, seguramente jende asko identifikatu asintuko zuen bere burua. Bai, izan ere artistak berak ere esan zuen, eguneroko egoera bat islatu nahi zuela, ez? Arropak balkoietan eta lehioetan eskegita. Badakizu, alzenekien paradoxikoki aldezarrean behintzat jai giro bete-betean ezin dutela ezer txintxilikatu. Ez nekien? Ez. Aurrekoan lankide batek edo esan omen zidan, eta agonitzen begiratzen, da halaxe da, bestela, multa ere badago, isuna ere badago, zerbait txintxilekatzeako orduan, baina, bueno. Eta azte batez orduen garbi gail bat, non desegiko. Bai, noski, jende horrek non txintxilikatuko duen erropa jai giroan, bate daki, barruan jarri beharko du. Arrazoi bat igual egongo da, baina... Bai, agian izan daiteke jendeak agian hartu egingo zuela erropa, eta baten bati kamiseta gustuko ziola. Hori bai, baina egia da, justo, kartelak Iruñan ikusten dan, eta herriko jaietan ikusten direzen imagen asko direla, eta hor zintzilikatuta erropa zikina garbitzen urrengo guneako erabiltzeko.
Bai, alaxe da, behitu, irudia daukagu hemen eskuman kartelanena. Bai. Eta, bueno, neko... Hau hirugarren pisua edo bigarren pisua bada, orduan. Bai. Eta bestela ere, behitu, nola nun dituen erropak txintxilikatu eta lehenengo pisukoak, horre zerbait ostea oso zaila izan behar da. Bueno, gero ia da, mozkorrak eta izaten direnean kalean, edozer erara lortzen duela. Bai, eta horre bai badao, ez? Giri asko eta askotan pentsatzen dutela edo saltzen dietela baitere Sanferminak eta Iruñako jaiek direla edozelan egiteko modu bat, ez? Eta hori baitere uste dut badaukala atzean lanketa asko egin beharra, ez? Bai, horrelaxe da, salatzeko zerbait bada. Laster izango dugu gai honen inguruan, baina orain musikariak atera berri dira, beraz, bertara egingo dugu berri hori salto, Iruñako kaletara. Musikariak irten direla esan berri dugu, eta orain bai dultzaineroak irten dira. Badakigu dultzaineroak oso garrantzitsuak izaten direla festa hauetan. Beste herri batzutan, nirean esaterako, Ibarren ere oso garrantzitsuak izaten dira dultzaineroak, Lizarrako dultzaineroak etorri hoi dira. Zure herrian Gernikan ere izaten dira musikari hauek? Bai, eta kalegi egiten dute goizean goiz, eta moten dute olako buelta bat herritik. Oin justo gure auzoko jaia dire, eta gaur goizean dultzaineroak eta txistulariek eta baitere bildire kalegian. Ezinbesteko instituzio bat, jaien espiritua izlatzen. Bai, noski bai, ez. Musika nola ez oso garrantzitsua esaten da edozein modutan gure jaietan. Izan dultzaineroak, izan kontzertuen bidez, izan txarangen bidez. Txaranga zarea zarazu? Bai, bueno, hain igual gitxia, baina bai, izan dakoan az, eta gainera txaranga batek jotzen azten da, eta ja azten da gutxu bete mugimendua. Eta egia da, gainera ez, batara, Iruñan kristone instituzioa da, ez, dultzainerok eratzen papera, eta batez ere da, oso lotua dagoelako baitere Nafar identitateari bai, ez? Euskal Herrian oso zabaldua dago, baina nafartasun horretara baitere oso lotua dagoen kontua da.
Eta iruditzen zait, berriz presio oso garrantzitsua dela, eta bere merito eta bere garrantzia eman behar zaiola, ez? Igual, gaztetasun gehiago dauganean norbera, igual gutxiagoa presatzen du, baina egia da gero baitere honek eta buruhandiek eta erraldoiak daudenean Iruñan, orduan hasten da Iruña apurtxu edo bizitasuna hartzen. Bai. Gainera, jaiei hasiera emateko modu bikaina izaten da, ez da? Bai, eta ikusten da baitere, zelan badagoela baitere, kakotxen artean onartua ez, honek eukin beharko luken protagonismoa, behin txupinazoa pasauta, duntzainuek hartu behar duten protagonismoa iriko plazan, udal plazan. Eta uste dut baitere hori garrantzitsua da ulertzea, herri espresio horrek baitere eukin behar duela zentralidade jaietan, ez? Eta hori uste dut, hori ikusten dira gainera, belaunaldi ezberdinetakoak, gainera hor badago jende asko, belaunaldi berein familian baitere eukin dutela eragina, ez? Eta belaunaldi ezberdinak elkartukatzen dira, eta uste dut, horrelako gauzek, herri bizi baten adierazle direla, ez? Bai, eta, tradizioari ere segika badaudela belaunaldi berriak ere bai, ezta? Bai, eta da hori gero gainera horrek laguntzen dutzu baitere, ez bakarrik orain, baizik eta, alde zaharrean eta hirian zehar egongo da non nahi musika, egongo da non nahi horren inguruko lanketa eta bisitasunen moten dutzu hiri guzti. Halaxe da, bai dira, saltoka ari dira alboetan herritarrak, erdian agurrak egiten musikariak, eta ziurrenik lasteraziko dira jotzen, ez da? Eta postasuna. Bai, nola ez. Dauz posik, dauz arro, dauz unkituta, ez? Iriko, ez dakit ez, nortasun handiko elementu bateko parteide sentitzen direlako. Eta hori bete transmititzea hurrengo belaunaldian ikustu dozen garrantzitsua da, ez? Jakiteko baitere, iriko jaiek edo herriko jaiek, herritarrek eta hiritarrek egiten dutela, eta ez beste inork, ez? Eta hori norberak baitere sentidu edo bidera dezakela nahieran, errespetuz, baina zen garrantzitsua direzen horrelakoek parte hartze. Seguramente familiako guztiek baitere arro unkituta eta baitere sentimendu berezi bat biziko dute horrelako pertsona ikusten duten horre, eta uste hori gozo garrantzitsua. Euskaldunontzat orokorrean ere bada esanguratsua, ez, gure tradizioei ere segitzea, askotan esaten da, ez, tradizioak apurtu behar direla edo berritu behar direla, baina, horrelako tokia izatea ere esaterako dultzaineroek edo orain hasiko dira, moztu egingo dugu esandakoa, baina paso emango diogu zuzenekoa.
badoaz, dultzaineroak, musikariak, eta lasterretengo dira politikariak ere, Iban. Bueno, Herrien atzetik, ondo dago. hori da. Mundu guztia ari da adi dultzaineroei, saltoka, festa giroan, ezta? Bueno, ea politikariak ere, noiz ateratzen diren, zenbat musikari dauden, ezta? Lehen kamaratzean ere hitz egin du, gehienak gizonezkoak direla, baina badirela emakume batzuk. Badakigu horrelako, bien bat, musika munduan, nola, gizonezkoak izaten diren gehiengoa, badirudi aldaketa bat ere bat horrela, baina gutxinaka datorren zerbait da. Bai, eta, baita belaunaldi berri batzuk ikusi ditugu, eta egia da, ez? Osa, gehiena hor gizonezkoa, ez? Aurpegia duela, ez? Eta orain asko dagoela egiteko, ikusteko baita ere, hori, herri espresio bat, herriaren erdia irudikatua ez badago, ez dala espresio bat. Eta hori baita ere jaso beharko dukela. Bada zerbaiten isla da, ez? Oraindik asko dugula egiteko. Asko dago egiteko eta jaien bitartez edo jai giroan baita ere asko egin daiteke. Buruak, mentalidadeak, jendarteak, herriak aldatzeko, beharrezko daukagu. Halaxe da. Eta, begira, zenbat jende, zenbat polizia ere edo badauden horre, muga hori pasa ez dezaten. Errespetu apurtxu bez sortarazten, baina egia da, saia dela, baina, nahiko modu ordenatuan. Esan daiteke, testingura intzartut eta Iruña izan kuadan izateko, eta Aldezarra azkenean estua eta izan da, momentu zertatzen iztela. Lehenengo musikariak plazatik irten berri dira, baina oraindik udaletxe atarian ere badaude musikariak zenbat. Kalejira itzela, bai. Balkoietan ere ikusten da jendea, txupinazoa eta jaien hasiera ikusteko adi izan dira hasieratik, eta balkoien kontua ere bada aipatzeko zerbait, zeren eta badira dirutza bat ordaintzen dutenak bertan egoteko. Bai, dana moduan jende batek beti negozioa bilatzen du, ez? Beste gainontzekoen behar izan, edo gogoetatik. Eta balkoietakoa baita nahiko esanguratsu izaten da, batez ere, zonalde horretan, ez? Eta, batan batek, hilabetea egiteko aitzaki polita hartzen du egunero, balkoi bat izateagaitik justo zerdigunean. Bai, ez dela gutxi, batemateken esan izan, 1.000 eurotik gora ordaindu izan duela jendeak bertan egoteko. Eta zoritzarrez, esan dezakegu, oraindik badagoela jendeak ordaintzeko prest dagoela. Bai. Eta berdina hortatzen da, baita adibidez futbol partidetan ere, nigoratzen naiz, Ibarkoa izanik, nola Ipurua goiko aldekoa, bai. Hori da, Ipurua aldeko dorretan ere nola jendeak ordaintzen duen, hori balkoi bat lortzeko eta partida bat zuzenean ikusteko, izugarria dela. Bai, nik uste dut ez, askotan, jaiek bebaite daukate beste alde hori, ez? Apurtxu bat dela, jendearen noriteko ez, orekak, desorekatzeko apurtxu bat margen gehiago daukona, eta uste dut desorekatuta egon behar dela 1.000 euro ordaintzea egitik, balkoi batera egotzea egitik. Bai. Diruduna ere izan behar, hori egiteko? Bai, dirua igual soberan daukon jende izango da, zoritzarrez. Badirudi musikariak, azkenengo musikariak ari direla jada irtetzen udaletxetik, egitaragua zere berba egin genezake, esaterako bi egitarau daude ezagunak direnak, bat ofiziala da eta beste herri Sanferminek antolatutakoak. Ofiziala denak esaterako 500 gora ekitaldi antolatu ditu. Ikusi dituzu ekitaldiak? Batzuk, eta anizako aipagarria den elementu bat, eta da azkeneko urtean igual Sanferminetan, Iruñean eta oroar Nafarroa garaian baita ikusten irian ala, Euskararen presentzia areagotu dela, sorionez, eta Euskal kulturaren presentzia areagotu dela, sorionez, herri Sanferminetan edo Sanferminetan ere, ez? Eta orduen, nik uste dut hori bada aldaketa baten esan gura. Honi buruz, azpimarra berezi bat egitea, ez lintzatek izan beharko normalena, edo ohikoena, baina zoritzarrez, gantozen lekutik eta testu ingurutik aintzatatuta, bada, ez, azpimagarreaz. Lehen aipatu dugu justo txupinasuan eta, baina badago jende bat ikurriña ateratzagaitik txupinasuan kartzeleratu izan dela. Eta ez askokoa, orain dela 20 urteko errealide bat izan da.
Eta gaur egun euskara eta euskal kulturaren oiteko espresio horiek jai esanguratsu batzuetan eukitea zentralidadea ez da izan kolpatua, reprimitua eta oldartua baitere izan den elementua da, eta guztot hori baitere garrantzitsua dela. Euskal nortasuna, euskal kultura, normaltasunez bizi duen hiri bat eta programazio ofizial bat egon badagoela eskuragarri. Halaxe da, gainera gazteagoak garen hori, pixkat, ikaragarria iruditzen zaigu, horrelako zerbait gertatzea, ikurriña bat erakusteagatik jendeak kartzelaratzea, badirudi duela 1000 urteko gauzak direla, 1000 urteko kontuak direla, baina oraindik bada pila bat egiteko, zer garrantzitsua den, lehen esan duzuna, euskara bera ere plazara ekartzea, instituzioek beraiek ere bultzatzea egitaraua euskaraz egitea, euskarazko hori, esandako ekitaldiak sortzea, euskaraz dakien alkate bat edukitzea, eta normaltasunez baitere bizitzea, San Fermitan baitere Baionarekin daukaten zenidetzea baitere egiten dute horrelako beste egun bat, Euskal Herria modu batean bizitzeko adierazpen bat izatea, Joseba Zironek justo oindela egun batzuk historiare izan da adierazi zuen 2100 urte beteko dituen Iruña badetaz gaudela hitz egiten, eta orduan ere euskaraz hitz egiten zen, eta gaur ere Iruñak euskaraz hitz egiten jarraitzen du. Gauza asko, jende asko, oztopo asko, eta dalakoa paseu eta gero, Orduen, uste dut hori baitere une honetan zoriontzeko eta ospatzeko elementu bat dela, eta Iruña euskaldun bat baitere badagoela, eta hor badaude beste espazio batzu sortu dira azkeneko urteetan, Gaztelu plazan oraintxe bertan daukagu beste espazio bat oso garrantzitsua euskal arnazgune bat dana, eta orain dela urte batzuk seguramente hori pentsa esan esana, edo badago baitere aldezartik aratagoko baitere realitate hori, hori gustu garrantzitsua da. Garrantzitsua baita ere zuzenekora igarotzea, hasi baita festa, eta gure plazara, Euskaldunon plazara, egingo dugu salto.
Bada, Ibon, aipatu dezugun gai bat, peinak dira hauek. Ezagutzen alduzu peinetan ibiltzen den horbait? Bai, eta gainera beste urte batzuetan baitere era batelo bestean, haien bitartez, zu baitere partaide izateko beste bide bat bihurtu izan da. Zenbait ekimenetan baitere, azkenean, peinak batzen dituzte, ez, jendeak, eta oso sungarria da. Jo, pila bat peina izaten dira, gainera kartelak ere egiten dituzte, hau ikusgarria izaten dira kartela hauek. Eta hori, pankarta moduan egiten dute horrenako instituzio oso bat da, eta oso esanguratsua da, seguramente, eta igual garai honetan igual esain beste, baina beste urte batzuetan, igual beste erabaten ezin zitezkeen gauzak esaten ziren, ez, pankarta horien bitartez. Eta gaur egun ere, oraindik orain, ez, agian igual agintariei edo urtean pasatu izan direzen noreteko kronika bat bihurtzen dira, ez? Eta bada oso espresio artistiko eta esanguratsu bat, ez? Eta hirian gertatu izan danaren inguruko lanketa bat eta norbait ere bat egiten gaituena, ez? Bat egiten gaituena. Bai, hala da, munduan zehar ere, mundu osoan zeharreko berriak ere izaten dituzte pankartetan, ez horiek Euskal Herrikoak, Donald Trumpen baten bat ere ikusi izan dut, Donald Trump kritikatzen hola, ez? Eta baita hori politikariak, euskal politikariak askotan, eta alderdi ultraeskuindarren aurkako mezuak ere bai izaten dira, hori erakusteko dela herri bat dagoela, eta ideiak argi helarazteko. Eta satiraren bitartez, ironiaren bitartez, hori, esaten dituzuz gauza batzuk agian igual modu formal batean edo igual esango zirenak, baina pentsatzen direnak eta sentitzen direnak. Eta zer letxe, esan behar direnak ere, ez? Porque askotan baita badirudi, ez dakit, nik igual jasartzen dira zelako, baina formalismo gehiagizko egoera batzuk emoten dira askotan eta formatik horretatik kanpo atatzen direzenak asko deituratzen direnak. Eta batzutan zuzeneko kritikak eta salaketak egin behar dira. Eta horrek sortzen dituzte talkak eta sortzen dituzte kontrobersiak, baina beharrezkoa dira baitere herri gisa baitere aurreratzeko. Eta horrelako ekinbideek badaukate baitere esan gure, ez? Nik ezagutzen dute justo batzuk egon izan direzela horietan margotzen, ez? Eta pasatu dituztelak arratsaldeak, ez? Hori margotzen, justo aste honetan, kale jiren bitartez munduari erakusteko, ez? Eta hori ikusten oso ungarria direla. Gainera, ikusmira asko sortzen duten kartelak izaten dira, eta horrelako mezuak eta zabaltzea eta jendeak irrikaz egotea, ez? Jakiteko hautenea zer esango duten, herritarrek zer esango duten, ez? Hori da asuntoa, ez? Herriak hitz egiten duela, beste modu baten bidez, satiraren bitartez eta irudien bitartez. Ni jarriko dut beste adibide bat, igual beste kontrako bidetik, baina ni gogoratzen dut adibidez, kartzelan egon izan garenean, eta ni Iruñarrekin egon izan da, Zupeinazoan jarri ditu baitere, txapiak eta eta egunkarien etortzen zirenean, pankartak, eta ikusten zirenean, eta maila baten hor baitere ikusten zendun, nola arnazten ari duen zure hiria, hor ikusten duzu, nondik arnazten duen. Eta horiek oso garrantzitsuak dira, eta daukate begirada oso zabal bat eta aldi berdinean baitere eragiteke oso ezberdin bat, ni badinotzu. Lekutan eta zulo batean zaudean ere horrek adierazten du, nire herrian non dago, eta hor baitere ikusten dut, eta hori oso bizia da. Eta baita ere herria nora doa, ez? Ze ibilbide hartu du, eskuinerantz aldoa, eta agian horrelakotan zatu duzu, badago oraindik erresistentzia. Eta jaiak, eta jaien bitartez sortzen direzen espresioak, sorkuntzaren bitartez da alakoak, badira baitere eskuineratze hori begirako norbaiteko babesleku eta erresistentzia gune eta lugaki ere, ez? Eta uste dut horrek baitere badauka bere garrantzia. Gaur eguneko tendentziak eramaten ere gaituzte oso errealitate konplexuetara eta oso mundu gora beratsu batetara, eta gure herriaren txikitasunetik arnazgune horiek defendatzea, garatzea, indartzeak bere biziko garrantzia du. Horrek egingo gaitu aske, ez beste zerk, eta jaien bitartez baitere hori irudikatzen da. Arrazoia besterik ematerik ez dute, Ibon. Herriko jaiak edo bizi ditugunok, uste dut horre baitere
hor dauden balio horiek baita oso garrantzitsuak dira, ez? Eta hor zabaltzen dira mezu feminista, mezu euskaldunak, mezu internacionalistak, hor zabaltzen dira mezu asko. Eta hori bada, kordoi umbilikal oso handi bet, ez? Eta bada, defentsa lerro oso potente bat, benetan, jarrera oldarkor eta zapaltzaileak esarri nahi dituenekiko baita ikusteko herri honetan ez direla ondo etorriak eta ez direla herri honen adierazle. Eta beraz, lekurik ez daukate. Herri bizi baten erakosle. Bueno, esandakoak esan, zuzenekora egingo dugu berriro ere salto. Ikusimendizaleak doinua dantzuten ari garena, batzuentzat Euskal Herriaren ereserkia. Bai, eta, bueno, nahiko esanguratsua, ez? Eta nahiko esanguratsua, ez? Iruñako udal plazatik ikusimendizaleak beste egotea, eta, bueno, herritik sortu zen kanta bat, herriratu izan dana, modu natural batean hori jasotzen. Eta ere zerkizateko bokazio aukin dezakena. Bueno, duela, denbora bat, isasare sozialetan izan zen debate moduko bat ez zein izan behar ote den gure ereserkia, eta batzuk zaten zuten txoriak txori, beste batzuk ez tristeria da. Zeinen aldeko zara? Eitu, nik politikamente sozializateko esan dut nuke gandikako baina ez dut zango. Ez, badagoelako eta Jose Mari Esparza eta egin dute horren inguruko lanketa, beretan justifikatzeko zerbetik izan daiteken eta horrela, eta uste dut pertinentea dela plantamenduan, nik gustatik eta baino arinago. Baina niretzako txoriak txori ez da tristea. Txoriak txori da niretzako benetan horren atzean dauka, ez dakit, karga handi bat dago. Eta entzuten duten bakoitzan emozionetan az. Orduen niretzako hori bada, ez? Bada ereserki batek hartu beharko lukena. Emozionatzen zaituen zerbait, egiten zaituen zerbait. Ikusimendizaleak posten hau. Eta besteak emozionatu. Orduen hor daukate nire alde. Baina, bueno. Nik uste dut, zure iritzi bereko araizela, bertsu, igual. Eta egia da, nik adibidez, gero da, ereserki batek hartu beharko lukeen funtzio papera, ez? Eta seguramente hain euskal nortasunean oinarrituta edo errotua ez dauden lekuetan jasotzen dan kontua da. Eta uste hori bai dela tresne izaera, ez? Aurrekoan ikusi nuen, ez? Abironekoek, Rubikoek, Baionakoek, txoriak beste. Dozen futbol zele batean gaur egun entzuten dana. Kalean entzuten dana, jende askok, ez? Orduen, jende askorentzako bada, agian igual bere esan nahiaik gaz bat egiten ez duena badan be, baina noraiteko ez lotura batek hartzen diona. Eta uste ere eserki bate baitere tresna transversal izaera hori hartu beharko baluke
funtzio hori betetzen du gaur egun. Eta, bueno, Mikel Laboa baitere hor gogoan izateko adibide oso ona da. Alaxe da bai. Eta, euskaldun guztiak ere batzen gaituenak dira San Ferminak. Eta, tertiak pasa dira duela desente, eta guk ere amaiera eman behar diogu, saio berezi honi, mila esker gurean izatearen, herriari zabaldu nahi diozu mezurik. Bai, nik uste dut hor Lidonek, Dinak eta Eduk luzatu duten mezu bat, uste dut oso pertinentia eta oso zentzuzko dela, eta horrelako balkoi batetik, horrelako plaza batetik hori adieraztea herri solidario bat garela eta Palestina pairatzen duen genozidioa behin betiko zamaitu behar daren adierazpen egiteko beharrezkoa dela. Eta nik uste dut baitere, egiten gaituela baitere horren partaide eta uste dut balio handiko aldarrikapen eta mezu bat bihurtuko dela, ez gaur, baizik eta denboran zehar, ez? Eta hori uste dut bada garrantzitsua. Eta gero bigarrenik, niretzako bada hori, ez? Jaiak izateko modua, askatasunez bizitzeko herri bat izateko modua ere badala, ez? Eta orduan askatasuna baitere borrokatu, defendatu eta konpartitu behar den elementu bat da, beraz, askatasunez bizi ditzagun herriko jaiak. Alaxe amaituko dugu zuzenekoa. Ea, badirudi hasiron da biela hizketan. Muy bien. Que seamos capaces, ya tenemos las mejores fiestas del mundo, son las mejores fiestas del mundo, pero para ser insuperables nos falta una cosita más y va por el mismo mensaje del año pasado, ese mensaje de convivencia, que seamos capaces de diseñar unas fiestas como todas, necesitamos libres, respetadas y seguras, en cualquier momento del día y en cualquier lugar. Jai, Sorion, Sua, Guztioi, Mercedes, Jade Zagun, Guztio, Jai, Sorion, Sua, ongi pasa, eta gora San Fermín! Viva San Fermín! Bueno, Ibon, moztu egin behar izan zaitut, Asiron alkatea hasi baita hizketan, baina, esaten gebiltzana, amaiera emango diogula saio berezi honi, mezua moztu dituzut, dago aipatu nahiko zenukeen besterik. Ez, hori ez, lehen aipatu da moduan, hiriko jaia, San Ferminak eta herriko jaia baitere askatasunez bizitzeko, ez? Eta hori badala nik uste dut une honetan daukagun testuinguruagaz, daukagun egoeragaz, jaien bitartez edo egin dezakegun gauzorik hobena. Askatasunez bizitzea, askatasuna defendatzea, askatasuna konpartitzea eta askatasunez disfrutatzea jaietaz. Orduen, iruditzen zait hori baitere badala gure herria egiteko modu oso sanguratsu bat eta uste dut San Ferminetan hori irudikatuko dugula beste behin ere. Bai, jarrai ezagun denok herri egiten eta Maikaren aldetik agurtza besterik ez zaigu falta. Esan dugu lehen ere bai, bi kazetari eta beste hainbat langile ere baditugu Iruñako karriketan lanean, ezin izan dugu zuzenekorik egin aurtengoan, baina laster izango duzue berri gehiago gure atari digitalean, amaika.eu atarian, edota baita sare sozialetan ere mila esker ikusentzule gurekin izatearren eta gora San Ferminak? Gora. 13 de julio nuestra carpa climatizada instalada en Artica, Pamplona. Buru jabe, zutik gaude, herriparre bat presente. Buru jabe, zutik gaude, jaia herrikoien alde. Gora Iruñea, gora Iruñea, beti gora Iruñea. Aita zendako Papa Pourquoi ikusgarri berria eta bizia euskaraz eta frantsesez. Ehun kantari, musikari, dantzari, antzerkilari uztailaren 12an, Gare du Midi Biarritzeko Xalan,
arratseko 9 Uztailaren 18 eta 19 Garraziko Raialaian, arratseko 9 Sartzeak salgai turismo burego guzietan, web gunean, baita ere eventik.com. Uztailaren 12 Biarritzen, uztailaren 18 eta 19 Donibane Garrazin.